Arratsaldeon zer moduz, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Duela hilabete bat, saio honetan, Eusko Ikaskuntzak datorren azarorako antolatzen ari den kongresuari buruz hitz egin genuen. Ziur aski gogoan duzu tertulia hori. Beno, gaur ere ekingo diogu kongresuari, baina kasu honetan han aztertuko diren zenbait tematika sakonduz. Justizia, genero sistema eta berrikuntza izango dira gaur protagonista nagusiak. Az gaitezen beraz. Beno, hementxe Donostiako irratian, Jon Etxabe eta Peio Uranga ditugu, arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Justizia eta berrikuntza ardatzen koordinatzaileak, eta? Bai. Azaroan antolatutako kongresuan. Eta telefonoz hartuko zaigu Jon Emiren Hernández, berak genero sistema ardatzaren ardura dena. Kaixo, Jon Emiren? Bai, arratsaldeon. Lehenik eta behin, hiruroi gure, mila esker gure gonbidapena onartzeagatik. Eta, hasteko, uste dut ona izango dela entzulei azaltzea zergatik duten garrantzia edo ze garrantzia ematen diete kongresuaren antolatzaileek gaur mai gainean ditugun hiru ardatz hauek, zera justizia, genero sistema eta berrikuntza. Zakit, Jon. Nolabait esan antolatzen denean horrelako kongresu bat, komite zientifikoak antolatzen du eta erabakitzen du ze gai jorratu behar diren aurtengo kongresuan, eta guretzako ere ezustean, baina hala esan digute, justiziaren arloa jorratzeko asmoa zutela eta gure sailaren laguntza eskatu digute ezta. Eta alde batetik ulertzen da ere, azken urte hontan eta joan den urtean justiziak egunkarietan horri asko bete izan ditu, ezta. Bereziki Eusko Parlamentuan gertatutako gatazka horiek eta Ibarretxe eta Lopezen elkarrizketak zirela eta herri batasunarekin eta horrek suposatu duen eskandalua eta zerrezana bai Euskal Herrian bai estatu mailan, ez esatearren Europa mailan, ez, eta horregatik nik uste gai hau oso garrantzitsua da gizarte batentzat eta badu justizia gaiak zer esanik gaur egun, ez da, eta zer aztertu. Hori da, esatekoa. Genero sistema hori buruz, bai, Jon Emiren? Esango nuke, ni pizkat, dakigunez, entzulek jakingo duten zehazki, baina printzipioz kongresuaren leloa edo gai orokorra da berrikuntza, baina gizarte arloan, ez? Nolabait innovazioa edo gaur egunein modan dagoen kontzeptu hori, nolabait horren aplikazioa gizarte arloan, Eta ni printzipioz ni dakidanez, gaia zein izango litzateke edo gai horren barruan ze azpiatal egon lirateke definitu baino leno, edo zehaztu baino leno, barkatu. Hor nolabaiteko ikerketa edo hausnarketa sakon bat egon zan, ez? Pixka bat hori, detektatu alizateko edo kokatu alizateko berrikuntza eta hain zuzen ere berrikuntza arlo sozialean edo aplikatzen denean, hortaz hitz egiten denean pixka bat zehazteko, ze arlo, ze gai, ze aspektu landu zitekeen, ez? Orduan, hor ni dakidanez, hausnarketa eta ikerketa horretatik pixka bat atera ziren, aipatutako gaiak, ez? Ez bakarrik hiru hauek, beste 6 badira, nik uste dut denera dira 9 ardatz edo eje nagusiak, eta orduan pixka bat, hori da ere oinarria, esan nahi dut, badagola atzetikan nolabaiteko hausnarketa, eta nolabaiteko ikerketa, zehazteko gaur egun, berrikuntza hitz egiten dugunean, eta arlo sozialei buruz hitz egiten dugunean, zeintzuk izan daitezke, kezkagai nagusi, edo guntzein ez, kezkagai garrantzitsu batzuk, ez?
Eta, bueno, badakigunez, eta, bueno, aipatu diran adibide batzuk, eta gure arloan ere, generoaren arloan nolabait esateko, bueno, alde batetik da egon daitezke hainbat kezka soziala direnak, besteak beste, igual, violentziarena, baina beste asko noski, bueno, izan daitezkena adibide edo isla kezka horrena, ez? Baina, bueno, nik esango nuke gaur egun generoaren gaia edo generoaren arloa dala arlo bat indartzen ari dana, ez? Bai gizarte arloan kezka sozial bezala, baina baita ere arlo akademikoan eta beste toki askotan, ez? Orduan zentzu horretan, bueno, jakinda hausnarketa hori eman zala horretikan, eta baita ere, bueno, jakinda gaur egun hori kezka sozialen artean hainbat badirela generoarekin lotura dutena, nik uste hori ere nolabait horrek balio duela justifikatzeko edo ulertzeko zergatikan dagoen ardatz hau kongresuaren barruan, ez? Hori genero sistemari dagokionez eta Peio berrikuntzari dagokionez, zo izan dezakegu? Bai, bueno, esan dezakeguna da berrikuntza Jone Mirenek ondo esan duen bezala, izan litekela pixka bat zeharkako ardatz bezala kongresuaren barruan, ez? Marko general baten barruan berrikuntza arlo sozialietan batez ere zentraturik aztertzen degunean, hainbat zatitan edo hainbat aldetan euki dezake bere eragina, bai justizian, bai genero gaietan eta baita beste gaietan ere, ez? Orduan gure ardatzaren barruan eta berrikuntzaren ardatzaren barruan egin nahiko genuken apostua edo proposamena izango litzateke pixka bat ia egunero edo askotan berrietan eta entzuten dugun hori berrikuntza, baina gehiago aplikatua edo teknologiara, edo enpresen eguneroko jarduetara hortikan pixka bat atera edo hori barne hartuta, baina baita ere nolabait aztertu ea gizarte mailan zer aldaketa egon daitezkeen, zer aldatu den bai gizarte inguruan eta horrek zer eragin daukan gizarte barruan, eta nola aplika geneitzakeen berrikuntzari lotutako ez dakit nola esan, teknikak edo hurbilketak, nola alako aprobetxamentu on bat lortzeko, ez? Eta nik uste inguru hortatik joango dela gure hartatzaren eginkizuna kongresuaren baitan. Azaroan antolatutako kongresuan. Ondo iruditzen bazaizue, justiziari buruz hitz egiten hasiko gea, Jon. Justizia eta herritarrak gaia hitz egiten dugunean arlo zabal baten inguruan gabitza, lehengo beriztu egingo dugu zein maila ezberdinetan izan ditzaketen harremanak herritarrek justiziarekin. Gertueneko arlotin agian hasi eta zabalenera iritsi. Bai, ondo da. Bueno, lehenik eta behin esango nuke deno gaudela jaiotzatik lotuta justizi sistemarekin, nahiz eta jendeak ez du horrela uste, baina pentsazazu jaiotzen garenean lehendabiziko pausua izaten da erregistro zibilera joan, hau da, herrietan pake paitegira joan, aurreneko pausoa jaio berri bat inskribitzera eta bertan emango digute familia liburua edo bertan pakepaitegian gertuen dagoen epaitegia herritarrengatik egingo dira ezkontza zibilak, herrian erroldatzea, han eskatuko ditugu jaiotza ziurtagiriak, ezkontzakoak, hiltzekoak, eta hortik hasten gara, ez da. Labur esan da, eta ipatu duzunez, gertueneko justizia herri batean esan dezagun pakepaitegia dela, eta bere eskuduntzak ditu, pakepaitegiak isunak ipinezake herritarroi, landare bat puskatzagatik, edo txakur bati tratu txarrak emateagatik, eta horrela hasten gara, epaitegiarekin harremanetan, eta gero pixkanaka bizitzan zehar jarraitzen dugu piramide, justiziaren piramide horretan igotzen, eta horrela esango nuke izgutxitan esan da, izango dugu lehen auzialdiko epaitegiak,
asunto zibilak zibiletaz tratatuko duena, edo instrukzioko epaitegia, delitu bat sortzen bada, herrian, edo istripuren bat, eta horren larritasunaren arabera, falta baldin bada, edo delitua konsideratzen bada, joango gara, penalezko epaitegietara, eta gero handikan, apelazioen bidez, entzutegi probintziala daukagu, beste epaitegi bat bezala, eta hortik gora jotzen badugu handikan, daukagu Euskadi mailan auzitegi nagusia, Bilbon dagoena, eta gorago, segun ze materietan gabiltzan, auzitegi nazionala Madriden, edo auzitegi gorena, eta bukatzeko auzitegi guztietan gorenena, Espainian daukaguna da auzitegi konstituzionala. Horren bestakit, pizkatola grafikoki esan da, hori izango litzake, ez? Zure ditziz, justizia nola ikusten du herritarrak? Prozedimentuak arinak, azkarrak aldira, ulertzen du egin behar izaten duena, edo papel artean edo prozedimentu artean galduta sentitzen da, babestuta ikusten du bere burua? Zer ditzizu? Bueno, ez da galdera erresa, bapatean erantzuteko, baino esan dezagun orokorrean, guztio bezala, zenbat eta kontaktu gutxiago justiziarekin edo administrazioarekin hobe, ezta. Orduan, esan dezagun, zerbait esatekotan, jendeari etzaiola administrazioa gustatzen edo bereziki justizia administrazioa, ezta. Orduan, errespeto handia du jendeak auzitegiei, ezta. Baina hor ere, egoera desberdinak egoten dira. Ez da berdina, zerbait eskubide bat erreklamatzera joatea, hau da, auzi jartzaile bezala azaltzea epaitegi batean, edo demandatu bezala egotea. Auzi jartzaileak normalean, bere arazoa konpontzeko presa izaten du, ezta? Nahi du berehala konpontzea. Demandatua, askotan, segun ze kasutan, ez du presarik izango du, joaten bada poliki niretzako hobe, delitu bat egin dut, beraz zigorra zenbata beranduago jaso edo sententzi ezeskor bat jaso, hobe. Baina esan dezagun, orokorrean, jendeak baduela maila bat Euskal Herrian ondo ulertzeko justiziaren papera, auzitegien papera. Dibortziotan, adibidez, badauzkagu, auzibideak badauzkagu, baina badauzkagu ere justizia lortzeko, auzibideak ez diren beste bideak, adibidez, bitartekaritza eta arartekoa. Zergatik behar dira bideo horiek, Jon? Beriztu behar da bitartekaritza eta arartekoa, baina bitzetan esan da, eta kongresoan horrela azaltzen da ponentzi batzutan, eta bitartekaritza eta arbitraia, eta gaur egun, sistema nahi da berritu, berrikuntzaren barrean, ideia berriak. Aspaldikoa dira, baina oraindikan, une handi batean ez dira praktikan jarri, eta bitartekaritzak esan nahi du gizartea da bilela justizia alternatibo baten bila, edo justizi paralelo bat, hau da badugu abokatu gutxi erabili, epaitegira gutxi joan, eta albadugu bitartekari bat, bere hitzak dion bezala, tartean ipitzen den pertsona baten bitartez, bai psikologo bat, bai abokatu bat, edo bai beste norbait, paiz bat, nahi baduzu, nola bait, kapaz garen, arazoiek ekiditzeko, eta horrela, bai, aipatu dugun, familia arloan, dibortziotan tabar, nahiko modan ipitzen ari den sistema, edo baita ere, penal arloan, hau da, biktima edo kaltetua eta delitu gilea harremanetan ipini, eta estatuak eman ordez, zigor bat, izun bat, edo kartzelartze bat,
ahalbidetu behar dugu, bi parte horiek ados jartzea beraien artean, aurrez aurre, zergatik egin didazu hau, eta ni egin dudan delitu horregatik presnago zuri laguntzeko, ez dakit, ekonomikoki edo lan bat eginaz, edo askotan baditu txikia baldin badira, biak aurrez aurre ipini eta batek besteari barkamena eskatu eta lortu nolabait konponbide bat, ez? Eta hori da pixkat bitartekaritzaren papera, ez da. Eta arartekoa aipatzagatik, arartekoa ez da epaile bat, baina baita ere da bitartekari bat, hiritarra eta administrazioaren bitartean ipintzen dena. Eta, horren papera izango litzateke, administrazioen aurrean norbanakoa edo pertsona defenditu, aldu neinean, ez da, edo gehiegikeriak administrazioak egiten duen zapalketa neurrigabea askotan, bere pisuagatik, bere legeak ematen dion indarragatik, gehiegikeri horiek salatu, edo giza eskubideak saiatu defenditzen, edo miserian edo pobreak diren pertsonak saiatu administrazioen aldetik laguntza bat lortzen, oientzat, eta horrelako paper bat du, eta gainera doakoa da, noski. Bai, noski, eta justizia dimentsioaren azalpenean, jorratzen duzue, poliziaren erantzunaren egokitasuna, arau hausteen aurrean. Polizia, zer izan behar da? Tresna bat, hainbat egoera konpontzen laguntzeko, prebentzioa lantzeko, edo aldez aurretik zehaztutako erantzun bat emateko, edo ezakit, herritarrak nola ikusten dute polizia? Egia esan ez da galdera erreza ere, baino esan dezagun hasteko polizia printzipio zerbitzu publikoa dela, hau da, jendeari laguntzeko dagoela, gizarteari laguntzeko dagoela, eta horrela ulertzen dugu trafiko istripu bat dagoenean, edo aurreneko gauza poliziari deitu, eta trafikoa zuzendu dezala, eta jaso dezala aktak, eta behar diren informazioak jaso ditzala, eta pixkat gauza ordena ipintzeko, eta poliziaren bete beharra da hori ordena ipintzea, Pero badagor, polizi judiziala, epaile eta tribunalen lan egiten duena, eta bere lana da, teorien droga trafikoa eta delinkuentzia antolatua kontrolatu, finantzieroa, teknologikoa, jokua, moneta, ez? Eta, egia zan, klaro, noski, poliziak errespeto bat sortzen digu, ez da, eta noski, pistola batekin joaten dira, ez? Horren, zain eso. Herritarrak babestuta sentitzen dela poliziarekin, edo beldur diola? Behar bada, segun ze aldetatik ikusten den, bi gauzak, eta batzutan babestua sentitzen da, eta esan behar izut, gaur egun joera dagoela, ikusten badugu telebista eta ez dakit, sentimentu hori du sozietatea, delikuentzia gora doala, eta krisis garaian gaudenez, lapurretak handitu egiten direla, eta beste delitu batzuk ere bai, eta orduan eskatzen dugu babesa, orduan polizi gehiago, Donostiako alkatea, esan dugu polizi gehiago ipiniko ditula kalean, jendea babestuago sentitzeko alde batetik, orduan hori da pixkat, ez? Baina bestaldetik egia da, claro, segun bestaldetik, Euskal Herrien ere ez dugu ahaztu behar, ez gara gaur jaio, eta, claro, gatazka politikoa, ez da, eta hori poliziaren papera eta jokaera, ez da, eta, claro, polizia... Nori lotuta egon behar da, papera hori? Justiziari, sistema politikoari... Esan dezagun, printzipioz polizia bere esan dezagun bere organigraman gobernuari lotuta dagoela, ez da, dago Euskal Herrian barne saila, Ministerio Interior Espainian, ordan gobernuari lotuta dago, bain bereziki zati bat, polizian zati bat dago justiziaren zerbitzura, ez da, administrazio justizioen zerbitzura, polizi judizial hori. Hori horrela da, zan nahi dut polizia berez
funtzionari diren heinean gorko sisteman gobernuko botereari lotuta dago, eta hortik jasotzen dituzte beraien ordenak edo zen norabide jarraitu behar duen. Oain beste gauza bada, poliziaren papera une batean eta toki batean, ezin duguna da, hala ere garbi izan behar da, ezin duguna da sortu polizi politiko bat, holako zerbait, hori beste sistema ez demokratiko bat zuen polizi bada, baina egia esan, zer da diktadura eta zer da demokrazia eta nun bizi gara, hori kontua hartu behar dugu. Eta esaten dugunean, justizia gaur egun Madrilgo kompetentzia dela, zein da horrek euskal gizartean duen eragina? Lehenik eta behin esango nuke, arazoa ulertzeko, botere hiru direla, estatu batean, legegilea, exekutiboa eta judiziala. Eta arazoa konprenitzeko edo ulertzeko, esan dezagun, Euskal Herri mailan, nolabait, botere legegile bat, nahiz eta mugatu izan, badugula Gasteizen. Botere exekutibo bat ere, baita ere, Gasteizen, ezta? Baina botere judizialik ez. Hau da, Madrilen dago, eta horrez zer suposatzen du, gure esparruari lotuta, denok ikusten dugu entzutegi nazionalaren edo audientzia nazionalaren papera, gatazka politikoan, ezta, nola justizia implikatu den gatazka politiko batean, inork eskatu gabe, noski presiopean gobernuak eta gobernu zentralaren aldetik eta behar bada baita ere egin dira legegile botereak egin ditu lege batzuk antolatzeko edo bultzatzeko ideia batzuk edo jokaera batzuk, ezta, justizia munduan, ez? Hori hala da. Eta arbitroa, claro, legegileen arteko arbitroa, justizia arbitroa da. Eta guretzat Euskal Herritik ikusita garbi izan behar da, hau arbitro hau ez dela benetako arbitro impartziala, ezta, nolabait Madrilen kokatzen da, jende madriltarra dagoan bertan, Euskaldunok nahiz eta autonomi estatutua izan ez genuen lortu nolabait bitartekari lurralde bitartekariak sartzea ez justizian ez senatuen eta garbi dago gaur egun lortu dugun sistema politikoa ez dela autonomi bat ulertu daitekena estatu federal bat tengisa, baizik estatu unitario bat, eta horrek benetan kalte handiak ekarri digu orokorrean lurralde bezala antolaketa, justizia antolaketa ikusten badugu, dudarik ez. Beraz, bere eragina du. Bai, noski. Eta bukatzeko, justizia ardatzarekin bukatzeko, hizkuntza mailan, hizkuntzaren erabilpena argi dago, eraginen artean dagoela. Noraino bermatzen da Jon koofizialtasuna? Zer eragindu horrek lanpostuak betetzeko orduan, adibidez? Begira, ez dugu orain arte aipatu, ezta, koofizialtasunaren arazoa, baino hau egia esan arazo oso larria da justizia arloan, horrela, justizia arloan ikusten badugu eta zein den justiziaren papera, ez da, oda botere bat, estatuaren botere bada, edo benetan da hiritarrentzat sortutako zerbitzu bat, zer da, zerbitzu bat ala botere bat, ez da. Eta euskarari dagokienez, esan behar da, urteak joan eta urteak etorri, naiz eta lan asko egin izan, epaitegiak euskalduntzeko, lortu dugun bakarra azken 30 urte hauetan, eta bereziki esango nuke azkeneko 5-8 urte hauetan, bada pizkat epaitegitako langileak euskaldundu edo euskalduntzen jarri,
eta horrek bere etekinak ematen ari da noski, baina ze gertatzen da, epaileak, idazkariak eta fiskalak, funtzionari estatalak diren heinean, ez daudela legez, inolaz ere, behartuta euskara ikastera, eta horrek suposatzen du, izugarrizko kaltea euskarari, eta berezik izango nizuke. Ofizialtasuna, behitxo, edozein alkoholemia arazo bat, sortzen baldin bada, Irunen adibidez frantses batekin, berehala ertzainak badaki hori frantsesa dela, eta epaitegira eraman orduko, zain dauka itzultzaile bat epaitegian, frantses itzultzaile bat. Baina euskaldun bat baldin bada, ez da existitzen, ez dago itzultzailerik, bertara ailegatzen zara, eta esate izu, zuko beduzu gaztelea zitzegin, ze bestela hemen egon beharko duzu itzultzaile baten zain, noski epaileak 189 ez dakit euskera, ez baute behartzen deitu gilea, erderaz egitera, behintzat gomendio emango diote, nahi badu lehen baien irten egoera hortatik, erderaz hitz egiteko. Ordan esan nahi dut, euskara desagertu eginda azkeneko urte hauetan epaitegietatik, eta egia esan ez dugu ikusi, eta ez dakit, pentsat ez dugu ikusten, ze irten bide daukan euskarak justizia munduan, Espaini barnean, eta esango nuke ez dauka irtenbiderik, eta ez dugu ikusten irtenbiderik, ze azkeneko 30 urte hauetan ez da inolako borondate politikorik egon euskara justizia arloan sartzeko. Hau da, euskara justizia arloan sartzeko Madrilgo ministeriotik edo justizia boteretik esan dezagun. Egia da, eta hala esan da, Eusko Jaurlaritzak bere aleginak egin dituela, ez dakit alegin guztiak edo ez, baina alegin handiak egin dituela, bere esparruan dauden langileak euskalduntzeko, eta hori martxan ipini dugu proiektu hori, euskalduntze proiektu hori, baina noski horrek ez du inolako etekin honik eman gaur arte, eta ez du emango gure egoera legal hau espada konpontzen edo espada aldatzen, hobeto esan. Aurrengo urteotan hori aldatzen den behintzat. Eta justizia alde batera utzi eta berarekin lotua dagoen arlo bati ekingo diogu orain, Jon Emiren, genero sistema, alegia. Botere harremanak, diferentziak desberdintasun bilakatzen dituela, esaten duzu de. Ze diferentziei buruz hitz egiten ari gara? Bueno, nik esango nuke diferentziak kasu honetan izan daitezkela era askotakoa, ez? Azkenean esaten deguna da, edo esaten dena da kasu honetan da, pertsonak nolabait diferenteak garela, orokorrean, zentso askotatik begiratuta, hori esan duan bezala modu orokorrean, eta gero bereziki, esan dezakegu, hainbat arrazoi, hainbat aspektu direla eta gizonezkoak eta emakumezkoak desberdina garela, ez? Diferentea garela, nolabait, ez? Orduan izango litzateke nolabait abia puntua. Gero, zuk esaten dezu moduan, genero sistemaak nolabait egiten duena, edo genero sistema egiteko dakan boterea da, nolabait diferentzia hauek desberdintasuna bihurtu. Desberdintasun bihurtu. Eta hor da pizka bat gakoa, ez? Orduan desberdintasunak eta diferentziak ez dira gauza bera. Desberdintasunak eragindakoak dira, ez da? Hori da. Nork eragiten ditu? Sistemak, kulturak, interes ekonomikoak? Hor niko esango nuke agente asko daude, besteak beste zuk aipatu dituzuna, ez? Esan nahi dut, azkenean gizartea eta gizartearen barruan edo gizartearekin lotura dukan guztia, ez? Zuk aipatutakoak, ez? Kultura, ohiturak, usadioak, interesak, dena dago nik esango nuke barne, ez? Ezberdintasunak, orden sozial baten barruan badaude, eta barneratuta badaude, ez dute gatazkarik sortzen, ez gatazka soziala behintzat. Agian pertsonala segurunik bai, naiz eta neurri handi batean barneratuta izan, hola izan behar dela. Zein mekanismo ditu gizarteak,
eta izan ditu historikoki botere harremanak mantentzeko? Hombre, nik esango duke mekanismo asko daudela, era askotakoak, batzuk nolabait maila global batean kokatzen direnak, beste batzuk maila mikro batean edo kokatzen direnak, elementu eta agente eta mekanismo ugari daude. Baina, aipatzekotan bat igual, nik uste dute, nabarmendu beharko litzakena da sozializazio prozesua bera, ez? Gizarteratze prozesua, ez? Nik uste dut hori da segurazki gizarteak edo gizarte batek, kultura batek daukan mekanismo potentenetariko bat, nolabait ziurtatzeko gauzak bere eran mantentzen direla, ez? Horregatik beti nolabait ikuspegi feminista batetik edo genero ikuspegi batetik beti nabarmendu izan da heziketa prozesua, bai heziketa ez bakarrik ikastetxetan edo hizkuntza formalean ematen dana, baizik heziketa orokorrean ulertuta, ez, familian ematen dana, auzoan, herrian, gure hirietan ematen dana, horregatik beti azpimarratu izan da horren garrantzia, ez, nolabait hor dago gakoa edo gako nagusinetariko bat, ez, azkenean jarraitzen baldin badugu hezitzen gure umeak modu berdinean estereotipo batzuen arabera, aurre iritzi batzuen arabera, hor ari gea nolabait erreproduzitzen behin eta berriro sistema hori, ez? Eta ezberdintasun horiek eta botere nolabait ze horiek, ez? Orduan nik esango nuke aipatzekotan, beste mekanismo eta elementu batzuk hori, ez, askoz, nolabait zibilinoagoa direnak edo zumeagoak ematen dutena, baina nik aipatzekotan edo azpimarratzekotan hori esango nuke, ez, sozializazio prozesu hori eta gizarteratze prozesu hori dela gako nagusienetariko bat, dudarik gabe. Amaitu berri dugun mendean, botere harreman horiek apurtzen hasi ziren, gizartetik hasi ziren apurtzen, nolakoa izan da orain arteko lana gizartean eta, enpresa pribatuetan eta administrazioari lotutako lanetan? Zuk esan duzun moduan, gizartea orokorrean bai, hortikan hasi di aldaketa, baina, nik esango nuke bereziki azpimarratu beharko genuke emakumeen papera, ez? Nik uste dut emakumea beraiek modu batzutan isolatuan eta gehienetan taldeka, hau da, hor daukagu mugimendu feminista, ez? Nik uste dut emakumeak izan direla nolabait, eragin dutena aldaketa hori, ez? Edo aldaketa prozesu hori, oraindik martxan dagoena noski. Hori alde batetik. Gero esan dezakegu, depende nun jartzen dugun arreta, ikusi ditzakegu, zeintzuk izan diren emandako urrats horiek, ez? Aldaketari dagokionez. Nik esango nuke, adibidez administrazioan, hor igual argi dago, aldaketak askotan edo batzutan etorri direla legediaren bitartez, edo legeak lagunduta, ez? Hori izan daiteke, adibide bat, ez? Gero, aipatu duzu, enpresetan askotan izan da igual errealitate berak bultzatuta, ez? Esan nahi dut, garai batean, orain dela hamarkada batzuk, askoz emakume gutxiago zeuden enpresetan, lanean, garai batean bai, noski, baina gero, dakigunez batez ere hemen estatu mailan frankismo garaian, askok behin eskonduta utzi behar zuten lana, edo uzten zuten lana, denboraren poderioz gertatu da, berriro nolabait, berriro ohikoa bihurtu dela, emakumeak egotea enpresetan edo lan munduan, ez? Eta hortan ari gea, ez? Orduan askotan izan da presio hori, ez? Egoera hori, errealitate hori berriro emakumeak daudela lanean, eta egote horrek bultzatzen ditu baita ere, ez? Sortzen dira aldarrikapen batzuk, edo egoera berri batzuk, eta horren aurrean nolabait enpresak asumitu behar du errealitate berri hori, eta egokitu, ez? Ala nola, ez? Orduan, eta gizarte, enpresa eta administrazioen artean, nork izan behar du, zure ustez, protagonismorik handiena, genero sistema honetan? Ezingo nuke esan, edo ezingo nuke azpimarratu, nik ez dut dala nolabait, da gai bat edo nolait izateko edo kezka edo nahi bezala deitu,
oso orokorra da, nik uste dut azkenean pertsona guztia gaudela implikatuta, eta hori importantea da pertsona kasunetan hitza azpimarratzea, zen kontutan hartu behar dugu beti ematen, ematen du, edo ematen dugu, por supuesto, hauek direla nolabait emakumeen gaiak, ez? Emakumeen arazoak, ez? Genero hitza aipatzen danean, edo feminismo aipatzen danean, normalean hori pentsatzen dugu edo pentsatzen du jendea, ez hauek dira emakumeen arazoak, eta nik uste dut hor dagoela ez dakite elementu oso importantea konturatzea, azkenean aldarrikatzen ari diren gaiak, orokorrean generoa hitz egiten dugunean, direla pertsona guztioi nolabait dagozkigun gaiak, ez? Ez dakit zaintzaz hitz egiten baldin badugu, ez dela emakumeen arazo bat, ez? Dela denok daukagun edo gizartea daukan arazoa, ez? Nola konpondu hori, nola ziurtatu pertsona guztiak, ez? Behar duten zaintza daukatela, umeak edo nagusiak edo zenet, nik uste hor dagoela, gaur egun elementu edo idei oso garrantzitsua nolabait garatu behar dana, ez? Askotan hori genero aipatzen dugunean, hori dia emakumeen arazoak, ez hori dia nik uste du gizartea orokorrean, enpresak, enpresariok, edo administrazioak, edo denok daukagun nolabait, edo kibarko genituzken kezkak, edo arazoak, edo planteamentuak, ez? Hor nik ez nioke emango protagonismoa, administrazioa asko egin dezake, eta hor daude, ez, ekimenak ari dira sortzen, ez, azken bolada hontan desente, bai hemen, bai estatu mailan, eta noski, boterea dauka, ez, leheno, Jon Etxabek ere argi utzi du, ez, botereak eta, pizkat nun dauden, eta orduan, noski, administrazioak boterea dauka, eta egin ditzake gauza asko, baina gero, bakoitza ere, maila mikroan jartzen baldin bagea, asko egin dezakegu ere, bai, orduan, ni protagonismoa banatuko nuke, erakunde eta pertsonen artean, orokorrean. Administrazioetako lanpostuak ere bai, baina gizarte zerbitzuak nahiko garatuta aldaude berdintasunerantz joalizateko? Hombre, nik esango nuke oraindik ez, egia da, badibidez arlo honetan, nik uste dut azken hamarkadaetan edo martxan jarri diren ekimenak, egitasmoak eta zerbitzuak, nahiko gauza berria direla, ez? Eta ni zentzu horretan, ikusten dut, gauzak sortu direla, sortzen ari direla, baina nik uste dut oraindik lan asko dago egiteko, ez. Orokorrean pizka bat ateratzen baldin bagea kalera, edo hitz egiten baldin badegu jendearekin, badenok ditugu, ez, zentzu horretan, kezka edo arazo berdinak, ez, bat aipatzearren, hori ez, konziliazio famatu hori, ez, edo bateratzen famatu hori, ez, nola bateratu, hori, nola uztartu, eto zanda, lana, denbora pertsonala, familia edo pertsonen zaintza, eta hor argi dago, ez degula asmatu, ez, ari garela, gauza batzuk egiten direla, baina nik esango nuke oraindik, eta pizka bat, ez dakit, horra esan da modu orokorrean, batzutan beldurra ematen di, baina nik uste dut, oraindik, ez degula asmatu eta kezkak hor daude, eta arazoak, ez, ordutegiak ezin konpatibilizatu, eta hori, nik uste esango nuke jendea ez daukala enpresioa benetan, laguntza sendo badagola, ez, edo apustu serio badagola, pizka bat hori, ez, ez bakarrik emakumeak, ez, emakumeak eta gizonezkoak, nolabait laguntzeko lan egin behar horietan, ez. Nik esango nuke oraindik ez daukagula sensazio hori. Gauzak daudela, baliabideak badaudela, baina, gero askotan ere egiten dugu, konparatu, beste gizarte batzutan edo beste toki batzutan dauzkaten zerbitzuak edo laguntzak eta eta beti izatezu ezke hemen, eta nik esango nuke orokorrean hori dala. Aipatzen baldin badugu, familien kasuan edo umeak dituzunean, zure inguruan entzuten dezuna hori da, ez, azkenean erabakitzen baldin badezu umeak izatea, azkenean konturatzen zaudela zu bakarrik, eta, zu moldatu behar dezu, eta zuk bilatu behar dituzu zure erten bideak, gehienetan,
edo ia guztietan pertsonala direna, porque ez dago, ez? Bueno, bakoitzak egiten du alduna, ez? Edo hartzaindegia, edo aitona monak, edo bizilagunak, edo baina nik uste ez degula sentitzen, nolabait benetan kezka bat dagola, edo babes bat dagola. Peio, zure txanda. Bai, berrikuntzari buruz, itzengo dugu orain, berrikuntzak, egiteko modu berriak dakartza, proposamen berriak, gauza okerrak aldatzeko eta sustraiak arditzaken beste, hainbat ekiditeko bala da. Arlo guztietan, izan dezake eragina berrikuntza? Bai, dudari gabe. Askotan hasieran komentatu dugun bezala, zuzenean ja berrikuntza entzuten degunean, edo innovazioa, edo pixka bat sinonimo bezala segituan lotzen dugu, edo teknologiari, edo produktu berriei, eta industria mailari, eta barrez. Eta hor, argi ikusi behar dugu, eta gehiago orain gauden egoera kritiko honetan, hain modan daukagun krisi honetan, eta erantzun berriak bilatu beharra, eta bizitzeko modu berriak bilatu behar honetan, beharrezkoa degula berrikuntza bizitzako atal guztietan. Horre, puntua izango litzateke berrikuntza hori nola aplikatu kasuan eta baldintzen arabera. Hori izango litzateke koska. Aldaketa hori adostutakoa izan behar da. Ez? Bai. Nola lor daiteke adostasun hori? Zeintzuk dira bian jarri diren bideak? Hori da, nik uste dut daukagun erronkarik handienetakoa, ezta? Zindeguna da atalez atal edo pixka bat muturreraino eraman da pertsonaz pertsona, bakoitzak bere bidea hasi eta nik hau probatuko dut eta besteak beste ura egingo du, ez? Behar du alde batetik esango nuke administrazio edo behintzat alako gobernutik edo alako gutxienez lerro nagusi batzuk edo atal bakoitzean garatu ditezkeen bide berriak eta hoiek markatuko dizkigun elkarte bat edo ez dakit nola esan. Horrek bere arazoak dauzka. Da nor jartzen dezun mankomunak izan daitezken puntu horiek tratatu nahian, ez? Hor behar dezu jende benetan prestatua dagoena, ideiak argi eukiko dituena, eta bide horretan pausoak oker emango ez dituen erabakiak hartzeko gai izango den jendea, ez? Eta hori zailagoa izan daiteke. Eta berrikuntza horiek arlo pribatuan edo publikoan lantzen dira gehiago? Beharko genuke arlo guztietan aplikatzea. Bai, lehen esan dugun bezala, ez bakarrik edo ohituena gauden bezala, industria mailan ohituagoa dagoenez badakigu industria pribatuak garapen eta berrikuntza maila hoietan urteak daramatzala lan egiten, aukera berriak sortzen eta garatzen. Administrazio mailan ere eta gehien bat nik uste dut azken urteotan egin dirala halako apostuak bide berriak eta urratzeko, ez? Betiko egitura pixka bat tradizionaletatik edo tradizional horiek hautsi nolabait eta bide berriak saiatu nahi izateko, eta nik uste dut azkenean guztien arteko halako saiakuntza edo halako bultzada berri bat eman behar diegula gaurko egoera hauei, ez da. Gaur egun guzti asmatuta dagoela esaten da, normalian asmatuta dagoen guzti hori bestera batera bideratzen dago gakoa, ala oraindik asko dago asmatzeko? Nik uste bi gauzak, ez da. Asko dago asmatzeko eta horri eskerrak ikerketa edo zientzia munduan adibidez lan egiten dugunok sortea dugu alde horretan lan egiteko, zandan asmatua balego kalera joango ginateke ere, ez? Baina nik berrikuntzaren puntua gauza berriak asmatzea baino gehiago enfokatuko nuke, izan daiteke puntu batzuetan gauza berriak asmatzea, baina hori baino gehiago da orain arte dauden ideiak badaude edo metodoak edo gauzak ikusteko moduak horiek eguneroko arloetan, gizarte mailan, arte mailan, hezkuntza mailan ere, pauso asko eman daitezke,
Hoiek asmatuta dauden hoiek aplikatzea. Leno uste komentatu dugu ez dakizan justizia arloan edo generoko arloan badirala gauzak hor daudenak eta saiakuntzak egin dirala aplikatzeko, baina ez dutela halako arrakastarik izan, ez? Izan beharko genuke gai, hoiek aplikatu eta pausoak aurrera emateko, baina ez nuke nahaztu nahi hontan berrikuntza zer den edo innovazioa edo, eta bestea zer izango litzateke, ikerketa edo gauza berriak asmatzea. Bi alderdi horiek argi banatzeko gai izan beharko genuke. Eta komunikazioa, funtsezkoa, omen da berrikuntza zabaltzeko, gaur egungo komunikazio sare zabalek aukera handiak ematen dituzte, edo nola baiteko egitura dute, informazioa desordenatua iristen zaigu, zer uste duzu? Bai, ikusi barrik ez dago, ez? Gaur egunean, internet erabiltzen dugunok eta edozein gauza bilatu edo nahi dugunok, basta zaigu izen bat jartzea, hitz bat jartzea, Google famatuan edo beste zein bilatzailetan eta dauzkagu 1000 erantzun, 1000 datu eta askotan, kontrajarriak batzuk bestei, ez? Berrikuntza informazio pila guztiontatik dator, neri horrek bildurra ematen dit. Hasieran pixka bat komentatu dugunaren ildotik behar bada, berrikuntza aurrera eramateko ez da informazioa nunbait bilatu eta hau aplikatuko dugu ez alde hontan. Baizik eta egin beharko genukena izango litzateke, jende benetan prestatua dagoen jendeak gai izan dadila, ideia horiek pixka bat zuzendu, pauso sendoak finkatu, eta horren inguruan aldegun einean alagina edo guztiek bere parte txikia jarri, gauzak alden moduan mintzat aldatzeko edo berritzeko edo saiakuntza egiteko mintzat. Baina kritikoagoak eta eraginkorragoak izaten laguntzen aldigu? Informazio horrek bai eta ez. Ondo erabiltzen badegu, bai. Askotan gertatzen zaiguna da informazio pila guzti horrek ez ote gaitun urruntzen bide zuzenetik ez nuke esango zen zuzena eta okerra hortan hori Joni utziko diogu justizia arloan berak erabaki dezala zer den zuzena eta zer ez. Baina askotan ea informazio gehiegi edukitzagatik ez geran gai bidea ikusteko, ez da, hainbeste askotan esaten da, ez, baso batean gaudenean ez gerala gai zuaitza bere ikusteko, eta orduan alde batetik hezkuntza on batekin gai izango gara kritikoagoak izaten, lehen aipatu ditugun lerro horiek finkatzen dizkiguten lerro horiek kritikatzen edo zuzentzen edo moldatzen, baino kontuz bestalde batetik ez geran hainbeste informazioen artean lo hartu eta guztiz jokoz kanpo geratzen ez. Zer eskatzen diote Peio herritarrak eta gizarteak berrikuntzari eta zer eskatzen die berrikuntzak herritarrari eta gizarteari? Gizarteak berrikuntzari edo berrikuntza eskaini detzaken administrazioari edo enpresei eskatzen diotena da emaitzak. Izan daiteke lanpostu gehiago, industri baten aldetik, berrikuntza baten ondorioz produktu berri bat garatu eta horrei eskerrak kontratu berriak jaso eta lan gehiago izatea. Izan daiteke berrikuntza horrek produktu bat sortu ezkero adibidez, zerbitzu on bat ematea gizarteari eta halako erraztasun batzuk izatea eguneroko bizitzarako, adibidez. Eskatu behar lioke, eta ez dakit ze puntutaraino eskatzen ari geran hori, adibidez hezkuntza mailan edo kultura mailan, berrikuntza sartzen saiatzen ari diran jendeari horrek ze emaitza ematen ditun eta benetan hezkuntza horren bidez, hezkuntza hobea ematen ari garen eta jendea hobeto prestatuta benetan sortzen ari den edo azkenean berrikuntza horiek ez ote diren askotan denbora galtzeko bat gehiago izaten benetan emaitzak lortzeko, ezta? Eta beste aldetik berrikuntza edo berrikuntza egiten dutenek zer eskatzen dioten gizarteari, nik uste gehien bat begiak ireki
ingurura begiratu eta kontutan izan behar dugu azkeneko 50 urte hauetan nola aldatu zaigun ez bakarrik teknologia mailan eta baizik baita ere gizarte arloan, gizarte harremanetan, hezkuntza jasotzeko moduetan, lan egiteko moduetan, harremanak, leheno komentatu eguna, generoa eta bar. Orduan, guzti hortan berrikuntza sartu ahal izateko eta hori benetan kontutan gurea bezala hartzeko, egin behar duguna da, begiak ireki eta prest egon, eskatzen zaigun esfortzu hori, aldaketa esfortzu hori, eta normalean ez zaizkigu aldaketak gustatzen, prest egote aldaketa horiek egin, eta aurrera jarraitza, ez? Ez daki posible den, edo gehiagi eskatzea den, baina bueno. Hortxenetan zauze. Ea bukatzear gaude, azken galdera 60 zuzenduta dago, eta gaurko 3 ardatz nolabait batu egiten dituen galdera onaxe izango litzateke, adibidez, zer berrikuntzari ekin beharko genituzke, edo genioke, genero indarkeri edo violentzia kasu guztietan justizia bermatzeko, justizia letra larrikin. Bueno, benetan galdera zaila da, ezta, baina horrek azken finen barneratzen duen gauza edo barneratu behar duguna da kultura aldaketa bat, ezta. Gizartea aurrera doa eta aurrera doan heinean pentsatu behar dugu hoberagoa zela, ezta. Eta esan nahi nuena da justizia mailan edo arloan genero sistema orekatuagoa lortzeko ari dira legelariak legedi berriak garatzen, ez da, bai administrazioan oreka hori nola sortu hortikan etorriko da enpresa pribatura noski sortzen ari da baitere jurisprudentzi bat, ez da, beri genero inguruan, sexu diskriminazioak ekiditeko, Europako auzitegiaren bitartez, aspaldi danik, eta pixkanaka, Europa mailan hori kontzientziazio hori gari gara sorten, ez da. Baina arazoa legeetan dago? Esan dezagun, arazoa legeetan ez dago. Beti esaten dugu zuzenbide arlokook, lehendabizi gizartea aldatzen da, gizartearekin ekonomia, garrantzia handia dauka, ez dugu gorritzein horretaz, eta gero azkenean ekonomia eta gizartea horretortzen da ondoren legea. Legeak egiten duena azkenean bere lana da gizarteak dioena, gizartean azalarazten den gai hori paperean ipintzea. Aurrena beste mugimendu sozialak, kultura aldaketa, sensibilizazioa hortik etorriko da, ezta. Justizia hortik etorriko da. Ez legetik. Bai, nik uste dut Jonek nahiko ondo azaldu duela. Nik uste dut lehen da biziko pauso edo pauso garrantzitsuena kultura, gizartean, eta azkenean pertsonengan dago. Azkenean, justizia hola modu abstraktoa hitz egiten dugunean, edo azkenean pertsona hitz egiten ari gea, eta nik uste dut aldaketa, lehenengo aldaketa edo oinarrizko aldaketa hortikan etorri behar du, gero egia da, praktikan, segurazki justizian aldaketa batzuk eman dira, eta beste asko eman beharko lirateke, pixka bat aurrera jarraitu alizateko, hori argi dago, praktikan behar ditugu, hori erantzunak eta benetan irten bideak, Orduan, bi maila horretan, alde batetik behar dugu berrikuntza eta aldaketa gizartean, kulturan, eta baita ere pertsona nolabait bakoitzean nolabait izateko, eta gero noski bai aplikazioan ere legedian eta legedia hori nolabait ezartzeko behar diren mekanismoetan, Baina, argi dago, Jonek esan duen moduan, oinarrizko aldaketa kulturala da. Bai, erabat ados, ez dakit askoz gehitzeko badauka da, baina nik esan nuke hori kulturaldetik eta punturik garrantzitsuena hezkuntzan izango litzatekela. Kasu hauek nolabait guztiz gure artetik kentzeko, hezkuntzaren bitartez kultura aldatzeko gai balima gara, eta hezkuntza ez eskoletan bakarri, baizik eta leheno komentatu dugun moduan, familian, auzoan eta bar,
eta iristen denean momentu hori generoari begiratzen ez diogu momentu hori iristen denean, orduan seguruna gai hauek ja ahaztutzat edo historitzat joko ditugula, baldin eta iristen bagara puntu hortara. Oso ondo da, denboraz kanpo gaude jadanik, Jon Emiren Hernández, Jon Etxabe, Peio Urangas, mila esker gurekin izateagatik. Eskerrak. Zuei. Agur. Agur. Eta agortu baino lehen, gurekin harremanetan jartzeko bi bide lehendabizikoa, Eusko Ikaskuntzako web orria, 3v euskogidoiikaskuntza.org, eta bestea, elbide elektroniko bat, Eusko Ikaskuntza, @herrigidoiirratia.com. Besterik ez, datorren larun bat arte, ondo izan, aio!